ez nuen izan retrospektiba moduan gauza garatzea, bizik eta reiterazio moduan edo reiterazio estrategia bat erabili dut. Hori da, lan guztiak modifikatu izan dira, bata bestearekiko reiterazio hori mantentzeko, eta ez retrospektibaren logika aproposa ez duena ikusten egiteko. Azken betean artxiboa da historiadorek erabiltzen duten materiala, bueno, artxiboan dagoen materiala erabiltzen da historia erazteko, ez da? Alde bat, bueno, hori da material prima historia erazteko. Eta niri interesatzen zait material hori historiadore batek jan eta kanporotz urte baino harinago neuk eta gero kasu honetan publikoari posibilitate ematea artxibo horrek artxibo beste modu batera ikusteko edo bai aurreratzeko artxibora beste modu bat. Esta técnica de Bárbara Rubio.